Kaixo, bide honen helburua Iparregoa Fundazioak kaleratu berri duen 18garren ikusmiran aurkeztea da. Bertan, e, Euskal Herriko egora sozioekonomikoa izan dugu aztergai. Gako nagusi gisa, prekarietatea oinarri duen egora sozioekonomikoa finkatzen ari dela esaten dugu. Bizibaldintzen okertze strukturala esparru ezberdinetan gauzatuz. Aurrekuspen ekonomikoek azkunde azkunde iragartzen digute nahiko txikia, ez egonkorra eta uskorra. Azkunde horrek, guretzat, langileontzat, kezkagarria dien hainbat adierazleren igoera ere badakarte. Modu xeagoan datuak zazpi ondorio nagusitan bildu ditugu. Lehenen azkunde ekonomikoa ez datorrela bat herritarron bizikalitatearen bilakaerarekin. Batetik, soldatak barne produktu gordinan duten pixua galduz doaz, eta aldiz irabazien pixuak gora egiten du. Beraz kapitala aberasten ari da. Politika fiskala aztertuz gero, aldiz ikusten duguna da langilea gehala funts publikora diru gehien bideratzen dugunok. Bigarren ondorio nagusia, azkunde ekonomikoa ez dela eredu sozioekonomikoaren osasunaren adierazle. Batetik, azten ari den ekonomia zerbitzua sektorean oinarrituta dago. Horren adirazle da, barne produktu gordinean sektoronek duen pixua handitzen ari dela, herri bezala gakoak diren bestelako sektoren galera dagoen bitartea. Erregimen orokorreko afiliatuen artean ere, euneko irurogeita meirua gainditu du zerbitzua sektorean kokatua dagoen langilearen kopurua. Bestetik, natura eta herritaron ongizate zen bizikalitataren zat jasanezina den ekoizpen eta kontsuma eredua dugu indarrean. Horren erakuslea da, Euskal Herriko berotegi efektuko gazen isurketa biztanleko edo perkapita mundu mailako balioen oso gainetik egotea dela. Hirugarren ondorio nagusia, eun ekonomikoaren bilakaerak ekonomia eredu horren aldaketaren norabidea nolakoa den adierazten digula da. Izan ere, hogeita lau mila establezimendu gutxiago ditugu bimila hamabitik eta e, establezimenduak diak dira, handiak dira, igo diren bakarrak. Herri garapenarentzat gakoak diren sektoretan, establezimenduen galera nabarmena dago. Aldiz, hezkuntza osasungintza edota zerbitzu sozialen eremuko establezimenduak goraz doaz. Gure ustez, privatizazio prozesuek edota zerbitzu publikoen kalitatearen galerak eragin zuzena izan du honetan. Laugarren ondorioa izango litzateke sortzen ari den enplegua prekarioa dela. Honen erakusle da aldizkako kontratu finkoak bikoiztu egin direla eta ikusteko dago azken hilabetean behinbeineko kontratuen igoerak e, ze tendentzia ze joera jarraituko duen, ze bilakara jarraituko duen. Era berean, egoera zaurgarrienean daudenentzat prekarilitate laborala nagusitzen ari da langabezia eta saltu egokin, lanaldi partzialetan gehiago arituz, edo alta aldizkako kontratu finko gehiago izanik, ez? E, Ogoita bosturteko gazte eta zari emakume eta zari eta langile migratu eta zari gara. Bosgarren ondorioa, joa, aberastanzunaren birbanak eta horak aturik ez dagoela da, eta honek herritarren arteko ezberdinkeriak sortzen ditula. Inflazio garaiotan, elektrizitate ekoizpen enpresa handiak euren irabaziak izugarri honditu dituzte. Kontutan hartu, elektrizitate gaz edo bestelako erregaien garestitzeak bizi unitaten gastuan izugarrizko eragina ere izan dutela. Iru kasu aztertu ditugu, baina onera iberdrolarena ekarriko dugu, izan ere 2008 bat, eta 2008 urtean artean, euren irabazi garbiak euneko 2008 haunditu eh, zituen aldiz, soldatetara bideratzen duen diru kopurua edo e, irabazi zergetara bideratzen duen diru kopurua handitu gabe jarraitzen du. Puntu honetara iritsita, e, nabarmendu nahiko genuke, Ego Euskal Herriko presio fiskala handitzea posiblea dela. Hau da, posiblea dela zer gabitartez gehiago e, diru gehiago jasotzea zerbitzu publiko edo funts publikora bideratzeko. Eta hau, enpresa handiei dagozkion zergak ordainduta egingo egingarria litzateke. Sigarren ondorio nagusia da bizitzaren garestitzeak zuzenen eragiten duela egora zaurgarrean dauden herritarrei. E, eta 2023 garren urtean Larenda berrogeita mar mila erritar baino gehiago zegoen ego euskal herrian pobrezia eta bazterketa sozialerako arriskuan kontutan hartu, oinarrizko likagai eta edari ez alkoldunan prezioak gora egiten jarraitzen dutela eta momentu hontan kapi orokorra baino goitik edo gorago kokatzen direla. Eraberian, aurrikusi gabeko gastuei aurre egiteko ezintasunarekin gero eta herritar gehiago dago ere Ego Herrian. Eta amaitzeko zazpigarren helburu nagusi gisa, e, Aipatuko dugu e, Euskal Herrian nagusitzen den eredua, ibilgailu pribatuarekiko menpekotasun sozial eta ekonomikoa sortzen duen mugikortasun eredua dela. Garraioari loturiko jarduerak dira, era berean, berotegi efektuko gazen isurketa handien sortzen duen sektorea. Nafarroa garaian, berotegi efektuko gazen isurketak euneko amabi egindu gora, e, neurketok e, as, asizien urtetik. Eaen aldiz, euneko amabosta egindute bera, baino legeak aurrikusitakoa betetzetik oso urrun kokatzen da. Izan ere, 2000 eta margarren urterako, e, berotegi efektuko gazen murrizketa, e, gazen isurketa, euneko goita murrizketa aurrikusten, aurrikusten du. Gaian sakontzeko gogoz gelditu bazarete, gogoratu azerketa osoa eta material gehiago iparregoa.eu satarian aurkituko duzuela.